Euria ari du eta utziko zara, horiek urteratzeko motezake, amatzi, horrez egon ge. Luzeako, laurogei urte daramazkin momentu hau ditu. Hemen geratuko nahi, eta ez naiz mugituko, zun horretatik azken eskurtxo bat eratzen. Baina ez ikan buru gogorra, amatzi, pulmonia bat asko duzu. Buru gogorra zariak, no? Erberako batik, buru gogorra ez izateko ez nintzen euskatu. Amatzi, ari gutxiago lortzakatik. Amatzi, zaurrak duka, zakutuaren dituzte. No, vos no tomo. Amatzi, no nos goztu horretan, ez dago zenatu norbait. Pero lo hago. Puedo hacer eso. Luego tengo algo la cautela. Claro, las 4 semanas. Yo aquí tengo a punto de explicar, lo vemos, si no lo jugamos, ¿no? Vale, está bien.
zer? Joko nauzu, gauzerekin, herrikoarekin, borrarekin, totalidade bat emango diozu txamari bazen bezala. Alina! Bai, jakin ezazu, burdeletik moztu etortzen askotan, eta ama jotzen du, behin eta berriro. Daniel eskutan jotzen da. Zut, guardia zibiltzaren, ezta? Bai, zuizotra ere izela tiadera. Zergatik ez zuzen Teniente, tiratzeko agin emango duzu? Bai, pasetzera, hemen amaitu dugu. Órdenes, ahora pasa. Gabon Gutierrez, gabon denoi. Piperrak! Piper goxo eta merkeak! Piper goriak! Kamalokizan dela zekua! Kone, dato. Edo, perikori, ezkietak izate. Lasaitu, Juliana. Arrogapean, Miguelen bizitzera teukin nuen. Zukiak okia bera Barik ez da guztan hau oso. Eta gizertan labitan baino horreza baino ez bat ere bostatzen. Eta gainera horretek ikarri. Baina horretan labitara, rodosak argista, eta falangistagatik ari dira babesteko. Barik ez da guztan hau oso gainera, kopirik ikarri. Cuando le paso una trompeta, Piperrak! Piper goriak! Ez berdeak, ez horiak! Gorriak! Gorriak diozu, niri gorriak asko gustatzen zaizkit, ondo horretagatik badaude. Piperrak! Eta zu, zertan ari zara? Eta zu, zertan ari zara? Niri bazilaz? Ni bazilatzen ez! Bakizu nor naizen nik? Ez baina oso guapoa! Jacinto Gutierrez! Zinekin ezkondu nahi duzu? Eta zu! Zo! Jacinto, utazu reskatu alazain, badakizu zagoela ondo burutik. Carmen! Colores, zer da hori? Begira zer dion egunkariak gaur. El general Mola declara el estado de guerra en todo Navarra. Erra gaude, Carmen, gerran! Si me escuchas de una construcción, la Zo, zo, ja, ¡Tu vida me queda casado! ¡Tu vida me queda casado!
Gatito, etorrena, lagun batzuk aurkeztuko dizkizu. Zorden egin dut. Gatito, ez gaude lanean, Gregorio deitu natzazu, Gregorio. Gregorio, zorden Gregorio. Gatito, atotxe matatu nahi. Mi esker. Gregorio, mi esker. Zeidazu, zer gertatu da hor plazan? Bat batean, lekuko jendea gertu. Eta plaza berain izango Se puede quitar si quieres. musikari dago. Hangonden Aramendia talio. Sí, te lo has quitado también su... Guera, Sí. Emakume horiek, eta zenbat ziren? Berrogeiren bat izan. Vienes, vaya. Guk, alizan dugun moduan, erasui aurren inen zaila. Baina, ikuak eta kamin kadar aldo guztietak izteko. Eta minik hartu duzuen? Minik ez, baina gure bizitza arriskuan ikusi dugu. Bueno, nasa egon. Ia gaziko gara logoza garritzen. Ikusten duzu zerrenda hau? Bai, ikusten dugu. Logozako horri zikin guztiek, izen abizenak eta bideak. Norbait behitu dezake. Abai, bat. El papel está 1 y 2. Eso es, 2, 3. Perfecto. Horrela gertatzen zen. Pita pentsatu bat. Paiaz horien eriotza zigorra sinatu duzu. Baina, bueno, ez daude laten. ¿Me da luz? Zuko dituzu nezkak? Adiós. Beno, bai, politak dira. Politak ez, ederrenak dira. Eta berena da, ez dakitela ez dut ezaten. Eta nola dara mazatuzu ezken kontuak? Tira, ni momentu, Zertzarik ez, Matinto. Espainiaren zerbitzura gaude moduan, haiek gure zerbitzura daude. Baina, zer ez egin nahi ditu? Dakizu moduz, nire alabak eta nire azken borra dautan nahiko errebeldea da ditu. bai, badakit. Eta beldur naiz, ezote egon moden horri zikin okietako batekin. Beraz, zera proposatu nahi dizut. Ez dut gaitzet berarekin. Kuarteleko goiko pisua gutxik dago eta hor bizteko zarete. Gainera, logoza gartizerakoan, zoritzena proposatuko dut karguz igotzeko. Zer iruditzen zaizu sargento Gutierrez? Begira, non Gregorio. Gure eskaintzarekin oso eskertua nago. Gure alaba itzara gogora du, baina esku gogorago batekin bidan sartuko dela uste du. Emazte ederra. Aita genarrera eskuitza bala. Biok bakarrik kuartelean. Eta sargento Gutierrez! Sargento Gutierrez ondo berazena. Iraita, oso ara gogo zen. Beraz, nire eskaintza hartuko duzu. Onatu, noski, dita sorako gomonatzea eskertua. Ez aldi gutzu ez dantzatu behar! Biago nervia! Arriba España! Arriba! Gracias.
Che sorpresa! Guarda che abbiamo qui una ragazzina! Estará muy todo seguramente. La curva pasará que solo suba. Cerca de la señores. Digo la ragazza bionda. ¿Ni que se dice? ¿La conosci? Sí, la conozco. ¿Puedes tocar o chequear el micrófono? Pero, quindi è ¿Alguien me tua escucha? amica? Sí. Tua amica... Pero tú no estás Ahora con che? ella, ¿sí? Anzi, la tua amica viene più con la mia madre. Pure famiglia per due. Chiara, Federico, Valeria, Valentina. Oh, molto gente! Ed Isabela. Ya de Isabela, ¿no quieres sentir a tu amiga? Lina, è un bel nome. Prego, benvenuta, che dai la tua casa? Dai, parliamo, avrei tutto pronto per lo spettacolo? Bai, eta izaki magikoekin eta animaliekin eta bai, ni kuartelean bizunez, nire eta horre eta nire amarekin, eta ez da inoiz gauzatikatzen. Askotan, zertzera egotzen da. Adatsuntanetan, begira itxi, eta besoak ebarak minutu eta astintuz, txoriak bezala gan egiten dutara amesten du. Mundu osotik egan, hori oso polita da. Vale, cuando me da por la Askotan, horretako beste txori askorekin egan egiten dagoenean, hori betzuartek guratzen da. Aizea gero baterik bestela azkintzen duen igortu, zik eta pina. Egala, izazte zaizkit, eta ezin dut zindu. Orduan, zentzik erori, eta lurraren kontra, Kristo poquito. Bai, realitatea minoria da. Baina gure batean, gauzatik alde egin dugu. Eta zu bezala zitu batean ikuta, ez da guzera ikan gure. Ina, mira mala, joan behar du. Sí, sí. Mira, bazen zera. 3. Ez dakira izan, zergatik ez kondizu nire egonen batean? Son 3 ese primero. Son 3 Mila esker. El 2, a ver, el 3 es el que está. El segundo le. El 2 no hay problema, el problema era con el 3. Ramona, Torriona. Vale, está funcionando ya. Ya está funcionando. Sí, el 2 y el 3, está todo bien. Todo ok, gracias. Mira, orain, hanka bat gora, bestea, makurtu, eta hop! Horrela ez. Zatuko gara berriro. Hanka bat gora, bestea, makurtu, eta hop! Barrutik pasa, arotik pasa! Fuera. Katalina, hori da bizita baten aurrean, bizita baten jarrera. Arrazoi duzu bat, eguerdi ondon egon Tira, zer izan. Sí, lo tengo Bueno, apuntado. ongi da. Dakizun moduan, Joseba, es la siguiente. zuraitzak. Es la siguiente. Eta beti zuretzat hoberena izan nahi du. Oso gogor, Tú me das tu, ¿eh? jateko ez faltatzeko, Que tú me das prevenido para no tener casa. Noizbainka, partizuren bat erazteko. Baina jada, emakume bihurtu zera. Egun batzuetan barru, 10 urte beteko dituzu, eta zure mata bihur pentsatu dugu
senar egoki bat izateko momentua heldu zaitu. Nola? Senar bat? Baina zentzaren ari da. Claro, izan modioak izan behar nuen. Esaten ari nintzen moduen. Senar egoki Ez bat... dut senarrik nahi. Eta ez dago infuro oso... Ez dut senarrik nahi. Hobeto. Jacinto Gutierrez baino. Ez dut nada senarrik nahi. A ber, hemen garrantzitsua da, ez da zuk zer nahi duzuna. Baizik eta zerten zuretako goberena, Catalina. Nire egiten, zure menarekin zerbait esan aldu. Bai, noski. Catalina. Horrek bat egin duzut, baina... Nire maite Catalina! Baduzu aurpegi atxerin. Ezagutu zinturan laua izan da aztezin. Nire maite Catalina! Hau guain eskafina. Hile horia duzu. Eta aurpegi fina. Inaitza bitan erabildu. Nire maite Catalina! Ai nirea izango bazina. Sentitzen dudan maitasuna dago ezin. Nire maite Catalina! Liruratu ninduten zure begi urdina. Ez dira. Esatik duen nima Nire maite Catalina! Liruratu ninduten zure begi. Nire maite Catalina! Liruratu ninduten zure begi marroia. Benetan tentela, nahi ditzat orkitu zuen berena. Ni ere zerbait zerreko nuke. Zu ez zara nire aita, eta ni ez gaizura laga. Ez duzu inolako eskubiderik nire izateko zer den ari barrukana. Eta ere gutxiago norekin ez dugu bat zaitzen. Eta zu, gabati bat hartu barko duzu. Edo nirekin, edo berarekin. Nahiko da! Utz baitazu bakarrik, mesedez. Eta zu, etorri hona! Utzatzen! Etorri hona!
Orain, itxi begia. Zerbitzen duzu? Dena, kosta guztiak, zerbi guztiak, inamuren amadura egiten zuen. Inamura? Zatoz, zerrik?
Katarina! Txera jo bat duzu. Katarina, txera istripu bat gertatu da. Joan! Azka! Eta zu, ez berriz zurbildu Katarinara. Ulertu duzu, ez berriz zurbildu. Mamma mia, ay. Dentro de casa. Confrontar. Ama, ongi zape, ama. Nik ez nion minik egin nahi, baina, badakit amatxo, badakit. Eraman izatu gorboa gara horretara. Eta urtzera izatu gara hori guzez. Abindo. Ongi badakizu, Moskore Gregorik amari egiten ziona. Badakizu Gregorio gertatu zaila ongi berezita zuela. Eta bere hilda egongo zalik, gelaretan izango litzatekin ama izango zela. Bai, badakit, Don Gregorio dela izan senaren edugarri bat. Baina, horrelako amilari merezi zuela esatea gehiagik iruditzen zaitu. Eta ez dut onartuko, Don Gregorioaren izen ona zikintzea. Ofizialki, Don Gregorio Espainia eta zentua defendatzen erori da. Eroi baten moduan. Argi dago, beraz, Doña Milagros, zu eta zura da, lasai egon zeitezke. Lasai eta argi. Horretatutakoaren txostena beteko dute bailen, eta bailari zelaraziko dut. Milagros, Katarina. Bai. Eta joan aurretik, aholkua. Hode duzue, arratsaldeotan, etxetik ez ateratzen. Lodosan, arbiketan anak, jada hasi dira. Barkatu, gauza hauek, Don Gregorio gainera zeramatzen dira. Ai, ama. Ama, jo behar dut. Dina, ez da dut pazientzen zuen. Zarkaila zama, jo behar dut. Dina. Kontuz bibili. Bela! Aldegin bat duzue. Zuen biadatoz, aldegin bat duzue. Gerran gaude, Bela. Eta ezakit zingarro zen gatik, zuen biadatoz, aldegin bat duzue. Kostaz zuzen daki, izan urtatzen hemen. Dinak horrela ziderak gure biadatoz dela buena mateko. Nik ikusi dut. Kapituko dituzen zerrenak zaudete. Lodosetik lehen bailegan aldegin bat duzue. Baina ez da posible. Gu, zirkoa gara, bailazoak, trompetistak, malabaristak. Guen gartzen duguna, zoriona, poza, barra eta emozioa da. Zirkoak ez du gerra egiten, gerraren kontrakoa gara. Zerkat begiran diogu inori. Zoazte mesedez, zoazte. Berizia, zoazte! Galiberat! Mugitzen dela ikino ingo dio! Bueno, zera, esango da zuzatuan gertatzen dena. So! Mentira zintze egiten duen batana. Argi dago! Orain, banan, kamioi horretan egoko zarte. Kontakeritik egin gabe! Barkatu gona, nire lagunaren gabe ez gure gure ikusi. Zeta gozamot! Aziko beria! Katzen zaitu osatia. Hala ere, izango zara lehena. Guazten! Ona, bai, garbiketan ekin hasi gara. Atxiloketak egon dira, batzuk aurre egin dute, baina besteak izkutaturik gelditu dira bere etxeak. Banekien, zorritxu hau, ruputz bezen goldarrak dira. Ni lagabako rekete konpainia batekin zirkura joan naiz. Batzuk ies egin dute, baina gehienak kamioen ditugu jada. Eta, horren bat izan dugu? Ez jauna. Beno, bai. Neska hile hori batek, gure rekete bati, sekulako hospital bat eman dio garrabietan, eta arnasik gabe utzi du. Horrelako joera izango balute gure gudariek. Nolako zen eskatu? Hile horia? Bai. Hori, hilea horia zuen. Eta esan didate, Lodosako zela. Zer egin dute berarik? Eraman, besteekin batera. Eraman nora.
suposatzen dut, zartagura bera emango dutela. Kotxe bat, eta herri kotxe bat bildu. Ja! Kotxe bat! Jos! Jos! Soatia izango nahi. Hainbat delituen gatik, salatuak izan zarete. Orden publikoaren asalta. Autoritatuen aginduen guztien egitea. Eta autoritatean kontrako eraso antolatua. Balbidaz, jauna. Uste dut gaizkulertu bat dagoen hemen eta gauzak beronetik atera dela. Gu anastazien izirkuko kideak gara. Ez dugu arazoen sortu nahi eta norbait iraindu edo mindu bat dugu bihotzez sentitzen dugu. Gerra egoeraren ondorioz udalegiak bandiran autoritateaz baliatuta. Frogatuta ematen ditut delitu guztiak. Beraz, dagokion zigor aktibatuko da. Gerion zigorra! Beratoi, baratzera! Alba 3! Apuntatu! Yo! Siete cosas dices. Ya tienen como amenaza. No sé si saldrá la luna. No quiero ver su araña. Beratoi, apunta tú! Siento mientras la noche vendrá la noche más ¡Soa! Desobiraketaren amaierako fasean gaude. Jada gorpuzki guztiak desobiratu ditugu. Guztira, 20 gorpuzkin aurkitu dira. Haietatik 10 bat haur eta gaztea. Gorpuzkinak laborategia eramango ditugu DNA proba izan dezaten. Baina ezin dugu identifikazioa ziurtatu. Ondorioz, gutxan eta engordek eta aurkitu ditugun lekuak esiko dituzte. Galdera bat, bai? Orduan guztiak zituko langileak ziren. Hori, DNA probak egin arte ezin dugu ziurtatu. Hala ere, ziurtasun osoa daukagu, hemen daudenek, zirkuko langileak ziren, hainbat ospetsu aurkitu ditugula. Zer da hori? Hori! Hor dagoen hori. Ez dakigu, apaingarren bat izan da. Lehenbokoa, nirea da. Mona, ongi zaude? Nire lepokoa, nik oparitu nion egun horretan. Ai, Catalina! Nola Catalina? Una buena Catalina izan da. Ninguna bat ezagutzen nuen. Catalina. Baina, zu bezala ditzen zen? Ez. Hor dago Catalina. Ni naiz, kutxa horretan dagoena. Gau horretan, ni ere hor nengoen. Yo! No sé si saldrá la luna al final su araña. Siete cosas tú! Siento mientras la noche Beratoi, apunta tú!
dio Katerinen.